Gregorrek hilero etxera ekarritako dirua florin pare bat bakarrik gordetzen zuen beretzat, esen guzti zautu, eta kapital txiki bat zegoen bilduta. Diru hura, ordea, esen inola ere interesetatik bizitzeko adina. Agian naski zen familia urte batean mantentzeko, gehien ez bitan, baina gehiago ez. Beraz, erabili behar esen kopuru bat zen, larrialdi baterako gorde beharrekoa. Bizitzeko dirua, ordea, irabazi egin behar zen. Aita, gizon osasuntsua zen, baina zaharra. Bost urtean ezertan lanik egin gabea, eta ez egoen arrokeria handietarako. Bost urte haietan, bere bizialdi neketsu eta antzuko lehen oporrak, asko gizendu eta baldartu zen. Dirua irabaztera joan beharko ote zuen ama zaharrak, asma zuen. Etxean zehar ibiltze hutsak larritasuna sortzen zion, eta leioa zabalduta egoten zen egun bizbein, sofa eserita arnazka. Dirua irabaztera joan beharko ote zuen arribak, 17 urterekin oraindik umea zen, eta orain arteko bere bizimodua inbidiegarria izan zen. Apain jantzi, berandu artelo egin, etxean lagundu, Olgeta zume pare batean, parte hartu eta batez ere biolina jo. Dirua, irabaztearen premia saritzen ziren bakoitzean, Gregorrek atea askatu eta aldameneko larruzko sofa freskoaren gainera jaregiten zuen bere burua. Lotxaz eta damuz bero-bero.